San Pablok erromatarrei egindako gutunetik. Jainkoak sinismenaren bidez onartu gaituelarik, bakean gaude berarekin. Jesu Kristo gure jaunari esker. Berari esker, sinismenaren bidez eman digu jainkoak bere onginahia geure ganatzea. Egoera honetan, sendo irauten dugu eta harro gaude jainkoaren aintza iritsiko dugula itxaropenaz. Eta ez hori bakarrik. Harro gaude atsekabeez ere. Bai baitakigu atsekabeak eramanpena duela ondorio. Eramanpenak probaldia gainditzeko gai egiten gaituela. Eta probaldia gainditzeak itxaropena sendotu egiten duela. Eta itxaropenak ez du huts egiten. Jainkoak bere maitasuna isuri baitigu geure bihotzetara, berak emandako Espiritu Santuaren bitartez. Jaunak esan. Itxaropenak ez du huts egiten. Hala zion, Frantzisko Aita Santuak 2025erako jubileua zabaldu zuenean. Aita Santuak dio, denok itxaropena daukagula gure barruan. Pertsona ororen bihotzean abia egiten du itxaropenak, ongiaren desio edo amets bat bezala. Naiz eta ezkakin zerrekarriko duen biharko egunak. Hala ere, sarritan aurkitzen ditugu pertsona adoregabeak. Etorkizunari zalantzaz eta ezkortasunez begiratzen diotenak. Biziak zorionik eskainiko ez baligu bezala. Jainkoaren hitzak arrazoiak aurkitzen laguntzen digu. Uz dezagun Paulo apostoluak Erromako kristauei idatzitekoari begiratzen. Halaxe esan du. Itxaropena ez da huts eginda gertatuko. Jainkoaren maitasuna Espiritu Santua gure bihotzetan isuria izan baita. Beste gauza asko bezala, itxaropena maitasunetik sortzen da. Eta maitasunean oinarritzen da. Hala dio Paulok. Etsaiak izan arren, jangoikoarekin adiskidetuak izan baginen bere semearen heriotzagatik, are gehiago orain adiskidetuta gaudenez bere bizitzagatik salbatuak izan gara. Beraz, itxaropenak animatzen du gure ezina, beti berritzen ari baita Espiritu Santuaren eraginez.